egia esan, etxean, baina nik ni euskaldun utzen nintzen, erdera gozo gaizkinekien. Eta beraz, irakurtzen genuen gure etxean, gure aita irakurtzalea zalako, eta arreba bat ere oso irakurtzalea banuelako, sarragoan baino, eta beraiek jarri ninduten irakurtzera, eta irakurtzen nituen, baina ez dakiz eraterako nuen, ez nuen, ezin nuen gauza handirik ulertu. Beraz, imaginatzen dut, santuak begiratuko nituela, orduan esaten zen bezala, irudia, eta baino, harrak olako zerba, baina irakurtzen hasi, arantzazun, baina oraindik gauza hundirik ez, ni oso oso umean nintzen, eta gainera ez nintzen estudiante hona ere ez nintzen bat ere zalea, eta nik lehenengo gauzak kastiguz irakurri izan ditu. Zerbait, bueno, jolasean edo jolaskeriaren bat edo mekeriaren bat egin, estudio bitartean, eta gero, ba, errekreora edo jolasera joan ordez, zigortuta gelditzen zen, bueno, hau zu, irakurri egin duzu, hau, irakurtzera, beharrak eragin da. Euskerazko lehenengo gauza ere horrela zirakorri baina, zigortuta. Eta etxitzaidan bat ere guztatu.